Kaixo herrikide, dakizuen bezala, udaleko parte hartze batzordetik prozesu parte hartzaile berezi bat jarri dugu martxan. Udaleko alderdi politiko guztien adostasunarekin. Udalak, herritarren esku uzten du 400.000 euro zein inbertsioetara bideratuko diren erabakitzeko. Guztira, herritarrek eta herriko eragileek aurkeztu dituzte 11 proiektu. Bertan, daukazue aukera, zuen gustokoena duzuen proiektua bozkatzeko. Gogoratu, bozka emateko garaien, gehien gustatzen zaizuen proiektuari 3 puntu ematea. Bigarrengoari 2 puntu eta hirugarrengoari puntu bat. Galdeketa honetan, puntu gehien lortzen dituen aurrekontuak 2022 urtean gauzatuko dugula hitz ematen dut. Eta lehen 2 proiektuak 400.000 euroko muga gainditzen ez badute, 2 proiektuak egingo dira. Galdeketa hau oso garrantzitsua izango da. Aurrerantzean, udal politikak egiteko garaien herritarren iritzia kontutan har dadin. Ez zait nahikoa iruditzen herritarrak 4 urtez behin udal hauteskundeetan bozkatzera mugatu izatea. Demokrazia eredu zuzen eta parte hartzaile baten sinisten dut, non herriari dagozkion gaietan herritarrek izango duten hitza eta erabakia. Beraz, herritar guztiak animatu nahi zaituztet parte hartzera. Erabaki, bozkatu, gehien gustatzen zaizuen proiektua edo proiektuak. Erabakia zuena da. Konbentzituta nago, guztion artean 10.000 hobeagoa eraikiko dugula.